Kaixo Euskal Herria, ni Txomin naiz, Gasteiztarra. Eta ni Leire, Iruñakoa. Gaur Lesakan gaude. Eta Hamaika telebistarekin egiten dugun 3. saioa da. Zer ikusiko dugu gaur? Gaurkoan, Arabako egoera soziolinguistikoaren inguruan... arrai bat. Txomin? Hori, Arabako egoera soziolinguistikoaren inguruan itzali bat jaso genuen. Eta ni arabarra izanik, gauza nahiko txonekizkien, baina hala ere zerbait ikasi nuen. Eta zu, nafartarra izanik, zer ikasi zenuen? Nik ere hainbat gauza ikasi nituen, adibidez Araba Errioxan gertatzen dena. Eta Txomin, badakizu zer? Gaur Lesakan hilketa bat egon da. Benetan? Gure iziokitarrek argituko digute. Beraz, segi programa ikusten. Kaixo, gu hemen gaur Inar eta Beñat gara. Eta Araian gaude. Aurtengo iziogitarrekin, iazko espedizioko iziogitarra gara, 2025. Espediziokoa, eta zertara etorri gara? Bueno, gaur egin dugu gure Arabako egoera soziolinguistikoko hitzarmen bat, eta ikusiko dugu ea adiegon diren iziogitarrak. Badakizu zein hizkuntzatan irakasten den Trebinun? Ea gure iziogitarrek dakiten. Guazen! Nola? Ke? Ke? Hori? Zer? Sí? Etorri! Bai. Kaixo, hemen iziogitarrekin gaude, nola hitzen zate? Sara, Naroa? Beñat. Eta Katjalin. Eta nondik zatozte? Oñati. Ni Iruñeko naiz. Gernika. Ni Gasteizkoa. Bale, nola geratuko zinateken pertsona batek esango balizu bete, oinatikoa izateagatik ondo hitz egiten duzula euskaraz. Egisa da Oñati bai dela arnazgune bat orduan, esaten ningo rarua, baina lehen esan duzuen moduan, ez da justua pentsaikia Euskal Herriko leku batetik etortiatik, igual ez dana euskalduna, ez duzula ondo egingo berba euskeraz. Usteot, danak euskaldunak gaien enean, bakula posibilidadeak edo euskeraz ondo egego berba. Eta zu? Nire bai antzera, zein bai Gerniketin ator da, Gernike bai nahiko arnazgunie da, baina naiz eta azken urteetan aldatu da, ez dut uste inoz esan behar dani, ondo itxosu berba euskeraz, leku bateteko aizetiaren ze euskaldunek esan gure euskera badeko zula, euskera zondoak izula berbetan. Zer larritu zaizuen gehien gure hitzarmena buruz? Genekin pixka bat Trebiñuko egoera zen, baina kontatu zian norbaitek, kontatu zialako Trebiñuko batek. Orduan lehenengo eskuz jakitea, harritut pixka bat eta ere harritu dit jakitean bera, eskasi erregimen garaian bezala hor mugitzen gauzak aldatzen eta horrela. Eta zuri? Nik egia da ezagutzen nuela pixkat gehiago egoera, Gasteizkoa izan da eta Arabarra, eta orduan, hala ere Katjalinek aipatu duen bezala, Trebiñuko egoera zait bat ere onargarria iruditzen, eta aldatzeko zerbait dela ere uste dut. Eta ze sentimendu adieraztiko duzue, nola sentituko zinateke, hitz horiek, sentimenturen bat? Nahiko azerrez, nik euskalduna izen da, ez dena inonok pentsetie, segun zelurraldeko anazen ez dakiala ondo euskeraz berbetan. Itzi berdina? Bai, eta gero baita igual baztertuta. Ze azkenian, euskaldunak dana gara, 7 probintzietakoak, eta danak dakigu euskera, horrek bat zeuzku. Orduan, bat etorte eta esatia, nire, igual, nunbaiteko esatietik euskeraz, ez dakotela euskera maila hona edo euskeraz okerra hon biotela, baztertuta sentiaraztiko nostan. Eta gaur zer ikasi duzu, zanek irentzio zer? Bai, adibidez, Oionen gertatutakoa, eta ikusi dut baita zelako ezberdintasunak dauden Araba probintzian, eta depende non egonda zelako ezberdintasunak dauden euskerarekiko jarrerari buruz. Zuri? Nik ere denetik pixka bat zenbetik hasten da gauza bat berrian ez, eta igual gaiaz pixka bat jakin, beti egoten da pixkat gehiago jakiten duzula. Baina ez dakit, puntuka ez dakit zer esan, baina pixkat dena izan da interesgarra eta denetik ikasi dut pixkat. Bueno, lehenengo galdera erantzunez,
Trebiñun euskaraz eta gaztelaniaz irakasten da. Beraz, Trebiñun naiz eta administratiboki Burgos izan euskalduna da. Bueno, eta honekin bukatzen dugu gaurkoz, eta espero egiten dizuegu urrengo egoera soziolinguistikoan Gipuzkoan. Zatoz gurekin! Aixo! Zer mozarete? Venga, eta gaur nagoaz. Amaiur! Eta Amaiurren zer dago? Gaztelua! Eta zer pasazan gazteluakin? Bueno, hori han ikasiko ez ados. Venga, bitarten aldapatxo egotzea. Venga, neskak. Abestuko ez zerbait. Basoa beti bete, beti bete, ubil zaite zeine gana ezagutu nahi zaitu. Basoa beti bete. Beti bete, ezagututa gero bazen bilatzen Iepa! Zer mozarete? Ongi. Ointxe zeuki deu. Kontrol? Apuntua. Vale, eta noak agoaz. Amaiurrea. Eta ja aldapa bera, ez? Oida. Lehenengo zatia baino beto. Hobeto. Nekatzen da. Bueno, ez Bai. da aldapa nire nekatzen da. Bueno, baina gora baino beto. Bai. Bai, ez? Ze gogotxu? Super. Vale. Eta bakizuen ondo Amaiur? Bai, bastane. Oso ondo. Eta bastan zer da Bizkaia, ez? Kasi, Nafarra. Haupa Nafarra. Oso ondo, gora Nafarra. Eta zer gertauzan? Bakizu zer gertauzan Amaiurreko gaztelun? Bai, oida. Mila ozen? Bale, eta... Botaziko zen, kainonak edo nola da. Bai, bueno, Vale. Nola, bai, azken Nafarroa garaian azken... Baten lasan Oida. azken... Azken. Bai, azken tokia, bai. Oso ondo, eta zer gehiago gertauzan, gaur egun zatik handa garrantzitsu edo zer dago bertan? Bada monolitoa, pues, dela erresistentzia simboloa, ez? Bai. Eta, bueno, gazteluan, ez? Bueno, bai, arrez. Ba, hori, bai, topatu die, ez da, ia, induzketan. Oso ondo. Bueno, hor urrutia, Amaiur, bere gaztelua. Amaiurren omenez, abesti bat. Bat, bi, hiru. Txikia zuen guda izena, bera gizon osoa izan ahen, mendizabal sasetaren urrena, biak txiki, bizkor eta lege, sasetaitzen gudarien aurrean, mendizabal hiltzaigu bakarrik, maina miletan katerri osoa, atzota gaur eien atzetik, Euskadirentzat hildira eta goputzak, arantzaz beterik, arroari, kantauri itxasoa, da jendetik oroa betiko kantazak, geroari ez aioko latuetan, ekizahak ez zirela itzaltzen, gure aurrek biharko ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, errantzetan biak ibaitziren, errantzetan biak ibaitziren! Pin, Pon, norekin. Asierrekin. Olatzekin? June. Malen. Aizea. Amaiurko Ama Virginiarekin. Ez izena. Olatxina? June Lega. Malentxo. Aize. Guantes, Guantes bigarrena, Orozko, nongoazea. Bilbotarra, Santutxoarra. Gasteiz. Miñaka. Gernika. Gernika. Euskara Aventura zergatik. Zergaitik ez? Jendea ezagutzeko eta Euskal Herria ezagutzeko. Txoko berriak eta momentu berriak. Txoko berrizek, pertsona berrizek, esperientzia berrizek eta... Euskara sustatzeko eta lagun gehiago egiteko. Eta hilabete guztia zare? Ez, aurten bakarrik aste betez. Zenbat espedizio dituzu? Batzuk bai, hau uste dut 7. izango litzatekeela. Eta gaur, nun gaude? Amaiurreko gazteluko Amaiurren, Eta zer dago Amaiurren? Amaiurko gazteluaren monolitoa. Amaiurren zer gertauzan? Gazteluan egon zan
kri. Bueno, hemen dimendi gutxia, azalpena jasoko ez da. Ba, hemen azalduko diegu orain iziokitarrei etorrien lantaldeari, Amaiurko konkista eta Nafar erresumeraren erorketa. A ber, ingo diguzuela besokin gauza epiko bat monolito erakusteko. Zerbait doi esateko? Gora Nafarroa askatuta. Eta zer da gauza gorri hori daukezuna? Nafarroako armarria. Argazkian jartzeko. Odolarekin koloreztatua. Kaixo, Izar eta Iulen gara, Gasteiztarra eta Algoi Bartarra, eta Lesakan gaude. Alkatea hilda eta nork hilduen jakiteko gogoa dugu. Ez dakigu nork hilduen, baina medikoak ikusi du alkatea hilda, beraren ganagoaz. Medikoarekin egon gara eta esan digu etxe honetan gertatu dela hilketa. Goizeko 7:00 inguru, eta esan digu igo denerako alkatea lo zegoela, pentsatu dula, eta behatzak lepoan jarrita ikusi du hilda zegoela. Ez daki nola, baina ikusi du basu bat apurtuta. Nor izango? Apa, hemen gara eudengo pertsona jakin, eta alde guztu zean zein zean zu. Ni herriko errementaria naiz. Eta bakizu ze pasazan atzo, ikusten duen zeo ze arrarua? Bai, zeo ze entzun dut, herri txiki hontan zeitxoan enteetan gare danan eta. Eta zuk alkateakin zer erlazio dakazu? Bueno, ergauzia da, nik espata bat inotzen, eta madarikatuak ez nau ordaindu, eta bain ze, berez horra zeinek ordaindu behau. Orduan aldozu esan zuk zer ikusira kasula hilketarekin? Ez, nik hori ez dut esan inoiz, niretako eriotza ez da bidea. Baina madarikatu horrek, ni bizitza fastia duzte, bain. Zein bihot nik. Orduan erlazio txarra dakazu beragin, ez da? Noski, madarikatu horrek dana gaizkitzen zeben. Baina, zein bihotat, hil, ez, hori ez da bidea beste, ez konpontzeko eta. Eta bakizu zein izan aldan? Jente asko gari, herri txiki hontan, eta iraipez. Eta zuk zer erlazio dakazu armarriakin gustatzen jatzu, o ziritzi dakazu? Armarria, lanpetu eta horrekin. Bai, nek relazio txikina bakot, baina iraipez. Mila esker, guazen urrengo pertsonaia esautza. Bueno, orain aholkulari aurkitu dugu eta ea zer esaten digun. Kaixo Gabon, zengo zarete. Ondo. Bueno, ze harreman daukazu alkatarekin? Nik alkatarekin harreman oso naukat beti naizlako beren eskubiko eta eskerreko eskoa, beti batera lanean. Eta ikusi zenuen atzo gauean zerbait? Ni atzo gauean lanean egon nintzen berandu arte, beti bezala. Eta armarriarekin zer ikusi daukazu edo zerbait? Niretzako armarria oso garrantzitsua da herriko simbolo nagusina delako. Bueno, ikusiko gu zer gertatzen da. Bueno, hemen gaude horrengo pertsoneakin, eta zein zehazu? Ni erromes sume bat. Eta zer laixo dakazu alkateakin? Nik alkatearekin ez daukat erlazio, nik ez dakit nor den herriko jendea. Ni bakarrik heldu nahi dut Galiziara, eta ez didate usten Galiziara heltzen. Ni etorri nintzen atzo, eta nintzen tabernariarekin, eta ez du jende esan. Eta ez zu zer arraro ikusi alkateakin edo berakin erlazio dakan pertsonaren batekin? Bakarrik ikusi nituen tabernaria eta alkatea zoze hartzen etxe batean. Etxean horrena zen, ez dakit ez dara, ni pasatu nintzen ostalera, eta hor zoden zehosore baten, suposatzen. Eta badakizu armarriakin erlazioa dakazu edo ez ikusi zen duen armarrian inguruan? Ez nik armarri ez dut, ez dakit ze armarri, ez nik Galizera du nahi dut. Bukaerara heldu gara, eta ez dugu eman denbora pertsonaia guztekin biltzeko, baina guk uste errementaria izan dela alkatea akatu duen pertsona. Azken batean alkateak kolpe bat dauka buruan, eta errementariak egin duela uste dugu. Agur! Bueno, ni Ekai Gutierrez naiz, Beasaingoa, eta, bueno, azkeneko egunetan gehien gustaziten etapa edo lekue izan da Oiartzundik Lesakakoa, naiz eta pixka gaizki pasa genuen paisajek oso politek zien, eta Lesakako herrie baita, eta aparte Cluedo jolasa oso divertikue irikizitzaiten, eta gaina gure talde kirabazizonez, guaindik eta hobeto, eta anekdota bezala, justo atzo usteako gehin urte betetza izan zen, eta goizetik babesa handia sentitu nun
bai Katxagorrin partetik eta baita nire talden partetik, Fitekote. Eta hori, arratsalden naiz eta suizidioi buruzko hitzaldi eduki genuen. Horrek emozio asko azalera zituen gudanongan, eta iruditzen zait oso polite izan zela, hau da, enula gaizki pasatu. Eta hori, iruditzen zait Euskara Abenturak nire euskeran bai eragina izan dola, zeren eta iruditzen zait azkeneko egunetan geroz eta erderakada gutxigo esaten ditutela, eta oso gustora nau aurrerapen horrekin. Eixo, Laia, bai. Mira, nik ere lortu dut. Ara, ze ondo. Orain biak berdin joango gara. Oso polita da gainera. Eta, ados gira. Euskara Abentura uzaila edo, hilabete hori ze fite pasatzen. Bai, oso azkar pasada. Dagoeneko, iei aste bat bakarrik elitzen zaigu. Bai, pena, baina uros izan naiz. Bai, egia esan. Guztiarekin, eta... Nik ere oso ondo pasadet. Eta zuri ze gustatu zaizu gehien Euskara Abentura nahi, ez? Gehien gustatzen zaitena izan da jende Euskal Herriko toki desberdinetako jende berria ezagutzea. Eta herrietatik gehien gustatu zaidana izan da Doni Bane Garazi. Ez naiz inoiz egon egia esan da asko gustatu zait etxe guztiak oso politiak ziren, kaleak bai, eta bai. Eta zurea? Beni uste dut hor pasatu gira kostan beraz itxasoa ikusterak zerbait emanet. Baina gehien bat zan dira Nafarroko egitipiak hor. Gustatu zaizkit eta zinez mendiak eta... Eta gutxen gustatzen zaizun zerbait? Nafarroa baita ere, bide lehun eta luzeak, zuzen-zuzena beroarekin. Bai. Ez zaitu usuarak gustatu, baina buruan uste dela lan bat egitera eta lortzera hori egitea. Ez, bai. Ze, gero kontentzira zure burua eta ze. Bai, lortzen zaitut. Bai, nire ez ezkit asko gustatu, asfalto, denbora asko asfaltoan da bide... zuzenak horrela guztian. Asko nekatzen dute, gaina bero honekin eguzkia jotzen dunean, Bai, beroa, bazen lehen hastean. Bai? Hor, basen Nafarroa hasi beroan, baina egiak hain edera zirenez... Bai, azte egiten zaituz da, bai. Gaina lagunekin izketan, oso azkar pasatzen da. Eta galderatxo bat, berriz egin behar bali bat zinuen Euskal Abentura, zer hobetuko ziren? Ez dakit, egia esan oso ondo pasadet orain arte, eta uste dena egin edala alizan duten noberen, eta ez dakit, dena aprobetsatu du dela. Orduan, uste ez nukela ez eraldatuko. Agian aprobetsatuko nuke lagun gehiago egiteko, hola jende desberdinetan ezagutzeko. Bai, dutak behituzu, baina barko nuke segidan joan. Baina oso guztora nago egia esan, eta ezagutuan jendea bazelagarria da, orduan ederki egia esan. Bai, zinez, abentura miresgarri bat eta soera fide pasa dena. Bai. Maleruzki eta hilabete bat, Bai. Baina, gelditzen zaigun denbora aprobetsatu behar dugu. Bai, Donostia... Oin gaina kostaletik jarraitzen dugu, orduan ondo. Ongi da. Laia, ustez gure etxan da dela. Guazten. Bai. Esker. Apa Euskal Herria Guiune. Eta jade gara, ni gorrekoa naz. Eta ni meñakakoa. Eta gaur Urruñan gauz, eta espedizioko azkeneko fasea da. Naiz eta pena handia haukin, helmuga gertu dekogu. Eta oin gure etapa kostatik da bizizeten, eta laster gure lurretan sartuko gara Bizkaian. Herri batzuk kostakoak bizitako duzenak direz Lekeite eta Ondarru. Nik Lekeitean adibidez familia dekot eta bizitatzo bat eitea espero dut. Bueno, eta orain gau belara goaz, así que itxiko dutzuegu.
urrengo saioa Hamaika Telebistan. Agur!